Gaurkoan aurrebalazio edo ebaluazio biretan erabiltzeko fitxa bat aurkeztuko dizuet. Bertan ikasle guztien anotazioak eta notak sartu ahalko ditugu, horrela bere tutoreak informazio guztia eduki ahal izateko. Horretarako lehenik eta behin kalkulu horria kurtso hasieran nola bete behar den azalduko dizuet, eta ondoren 3 hilabete bakoitzean irakasleek ze datu sartu beharko dituzten. Kalkulu horri hau betetzeko lehenik eta behin ikasleen izenak sartu beharko ditugu. Horretarako nahikoa litzateke antzeko horri batetik kopiatu eta itxastea. Horretaz gain, nahi badugu ikasleen argazkiak ere sartu ahalko ditugu kopiatu edo itxatxiz, beste antzeko horri batetik, eta errepikatzailea den edo laguntza duen ere bai. Horretaz gain, gela horretan ze ikasgai ematen diren sartuko dugu. Horren arabera sortuko bai da kalkulu horria. Eta azkenik tutorearen izena eta ze gelataz ari garen sartzea ere garrantzitsua da. Hemen ikusten ditugun ikasgaiak sortzen ditugunean, horren arabera sortuko dira oharren zutabeak. Bertan ikasgai bat ikusten duzu hemen, tutoretza adibidez, hori da azkena. Bertan ikasgai berri bat sartzen badugu, adibidez prentsa tailerra. Ikusiko dugu nola oharren atalean prentsa tailerra zutabea agertuko den, baita notak atalean ere. Hemen ikusten duzu, prentsa. Hori ezabatzen badugu, lehenoko egin geratuko gara. Osatu beharreko bigarren atala mezuak atala da. Bertan, irakasle beren anotazioak sartzeko errazteko modua da. Guk aurretikan esaldi batzu definituz. Horretarako nahikoa da esaldi idatzi eta parentesi artean B, H edo G bat idaztea, horrela berdez, horiz edo gorriz agertuko da. Ikusten duzuen bezala nahiko argi dago gauza, baina berdez oso ongi dabiltzen ikasleentzat, horiz erdipurdi dabiltzenentzat eta gorria gaizki edo oso gaizki dabiltzenentzat. Mezu hauek zentroaren arabera aldatzen joango dira. Eta nahi izan ezkero, mezu guztiak ere ezabagi da egitezke. Hau, zerbait emateagatik da, baina zentro bakoitzak bere berezitasuna ditu. Behin informazioa betetakoan, 3 hilabete bakoitzean irakasleek ze datu sartu beharko dituzten ikusiko dugu eta nola. Horretarako arrakatalean, ikasle guztiak agertuko zaizkigu, lehen ondo bete badugu, eta baita bere ikasgaiak ere. Orduan, hemen klik eginez, beste horrizkan ikusi ditugun mezuak agertuko dira. Bertako mezuak aldatzen badira, lista hau ere aldatuko da. Beraz, adibidez, kasu honetan, mezu hau aukeratuko dut. Oso emaitza honak azterketan. Hori agertuko da. Horren ordez, zerrenda horretan agertzen ez den mezu bat nahi badut, nahiko dut idaztearekin. Gelako ikaslerik onena da, beti laguntzeko prest. Eta parentesi artean B bat jartzen badut, mezua bertez agertuko da. Ikusten duzu hemen markatxo gorri bat agertzen dela eta mezutxo bat, baina horri ez zaio kasurik egin behar. Behin hau ikusita, nahiko simplea iruditzen zaitela mezua sartzea, notak nola sartu ikusiko dugu. Hau ere oso simplea da. Bertan, ikasle bakoitzak dituen ikasgaiak agertuko dira eta ikasgai hortan ateratako kalifikazio ikusiko dugu. Gero berdin sartu beharko dira nota hauek hezkuntzako aplikatiboan, baina ez dut uste hemen sartzea ere asko kostatzen denik eta horrela tutoreak informazio izango du ebaluazio bileran. Hemengo notetan adibidez, euskaran 4 bat atera badu, gorriz agertuko da. Horrela gero inprimitzen badugu, askoz era errezagoan ikusiko da ikasle bakoitza zer modutan. Inprimitzeko nahikoa da fitxategia, inprimatu botoia sakatzea, horizontalki doituta eta uneko horria. Inprimatu, eta ikusiko duzu nola gure ikasle guztiak eta kalifikazio guztiak agertuko dira. Behin hau sortutakoan, ikasle bakoitzaren jarraipen pertsonala ikusiko dugu. Bakarkako jarraipena pestainara joango gara horretarako, eta hemen adibidez Maialen Agirreren anotazioak eta notak ikusi ditzazkegu. Baita errepikatzailea edo errepikatzailea den edo laguntza duen ere. Hemen logikoa den bezala ohar bat aldatzen badugu, etxeko lana beti egiten ditu, bakarkako jarraipenan ere etxeko lana beti egiten ditu. Automatikoki aldatuko da. Beste ikasle bat aukeratzen badugu, bere informazioa agertuko da. Kasu honetan
oharrak sartzeke daudenez, dena txuriz agertzen da. Baina, Maialen Agirreren datuak ez baitugu, eta horra itzultze bagara, bertan informazio guztia ikusiko dugu. Hemen ere, fitxategia inprimatu sakatzen badugu, horizontalki eta uneko horria, ikasle horren informazioa era errez batean inprimituko halko dugu, bai ebaluazio bilerarako edo bai bere gurasoekin dugun bilera baterako edo. Ikasleen argazkia ere agertu daiteke, horrela errazago identifikatuko ditugu ikasleak ebaluazio bileran, irakasle baitzuek ez dituzte eta ikasle guztiak horretarako ere gelaren datuetan argazkia sartu beharko litzateke eta horrela karkako jarraipenan agertuko litzateke. Argazkia sartzeko nola egin, beste tutorial batean hobeto azalduko dut. Espero dut kalkulu horri hau baliogarri izatea, aurre ebaluazio edo ebaluazio bileretan tutoreak informazio guztia eskuragarri eta era ordenatu batean izan dezan. Besterik gabe, eskerrik asko, ondo izan.